Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza, el secreto está en la masa. Taldea ondo dago, entrenatzeko dinamika polita da, ondo ari gea lanean astean zehar, eta nik uste gure lanean ari gean seriotasunakin eta lanakin garaipenak etorriko dira. Bai, bagenekin Mallorcako partiduak beti bezala zailak izaten diela, baina bueno, partidu serioa eta polita egin genuen, eta handikan hiru puntuak ekartzea importante izan zen, eta ligako hasiera izateko askoz ere. Bai, han egindako lana ondo eraman genuen, eta astean zehar egindako lana be bai, bi horiek elkartzen baitugu, pixkanaka hiru puntuak lortzen joango gara, eta garaipena horiek pixkanaka alik eta goren egoteko lagunduko dugu. Bai, badakigu ligako ekipoak danak zailak izango dira, baina bueno, gure afizioen aurrean gaude eta afizioen aurrean egoteak plus bat emate dizu. Gu gure lana egiten jarraituko dugu eta lan hori serio egiten jarraitzen badugu, hiru puntuak seguro lortuko ditugula. Bai, bakigu guretzean hiru puntuak eta garaipenak lortu ezkero, puntu horiek gero aurrera gorako kanpone jokatzerako orduan, gero ezta indar gehiago emango digu, naizta partidu zailak egon, baina bueno, hemen etzean lortutako puntuak lortuz gero, aurrera gobe bai garaipen horiek eskertuko dira.